Bai, gaur hasten dira Atotxako geltokia berritu eta moldatzeko lanak. Eta gaurtik aurrera burutuko dian lanak, bereziki izango dira topografia lanak, itxiturak eta jartzea, eta ingurua pizkat obrak hasteko moldatzea. Horretan garrantzia handia daukan gauza bada, hartuko dian, erabiliko dian lurrak, diala gaur egun ja trenbideak erabiltzen dituan lurrak. Hau da, ez da beste lurrikan hartuko. Beraz, eta beste alde batetikan mantenduko da geltokixaren erabilgarritasuna. Beraz, bi trenbide mantenduko dira momentu guztietan, eta obrak burutu ahal izateko, hauek trenbide hauek alde batera, hau da, mendebaldera eta ekialdera mugituko dira. Bidaiarientzat hasiera batean, hau da, lehenengo 18 hilabetietan ez da inolako aldaketarikan izango. Hau da, gaur egun sartzen diran toketikan sartuko dira, eta trenak hemen gure atzean ditugun nasauetan hartuko dituzte. Gero, bai egongo da bigarren fase bat, nun aldi baterako geltoki berri bat eraikiko dugu, eta orduan Nestor Basterretxea plazatikan sartu beharko dira behineko geltoki honetara. Tokian bertan mantentzen da eta moldatu egiten da. Hau da, handitu egiten da, ibilbide luzeko trenak hartzeko gaitasuna izango du eta baita ibilbide motzekoak ere bai. Eta hortaz gain, arkitektura aldetikan mantentzen dira gaur egungo ezaugarririk nagusienak. Hau da, portikoa, markesina, ezaugarri horrek mantendu egiten dira struktura berrira moldatuz. Guratzen dugun eraikin honek gero 4 solairu izango ditu, eta hori izango da sarrera. Eta gero, geltoki, esan digun, trenaren erabilgarritasuna emango duen strukturak, izango du vestibulu handi bat gu orain gauden kota baino azpirago, gero trenbideak gaur egungo kotan, eta gero gorago izango du plaza berri bat, 5.000 eta piku metrotakoa. Pasarela hau obrak aurrera doazen enean, beste puntu batera, ez hau, baizik eta beste berri bat mugituko da. Denpora guztian bermatuko da Frantziako ibilbidetik Egiarako pasoa. Aurrekontua dira 80,4 milioi euro eta EPEA 42 hilabete. Eta beraz aurreikusten da 2024ko urtarrila inguruan bukatzea.